Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongetorriak Ur eta Lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean, Kortariko Bordara etorri gara, Orabideara, eta bertan Julen Arburuarekin solastuko gara. Bera artzai eta gasnagilea dugu, eta berak kontatuko dugu pixka bat nola joan den bere ibilbidea, eta pixka bat nola izaten den beraien eguneroko martxa, eta ondotik pixka bat ardilatxarekin jarraituaz, Maite Lasarterekin egonen gara, Maite Aslana, Nafarroko Latxa elkarteko idazkaria dugu, eta Maitek kontatuko digu Aslanaren ibilbidea edo bilakaera nola izan du den, eta momentuan ere zertan dabiltzan. Eta azkenik, saioari amaiera emateko, Josu Sarobe Albaiteroarekin egonen gara, eta bera batipat azken aldian zerresan ematen ari diren bi gaitzen inguruan solastuko zaigu, alde batetik hegaztien gripea edo gripe abiar, eta bestetik peste porzina deitzen den eritasun edo gaitza. Saioaren hasieran esan bezala, gaurko honetan Orabideara etorri gara, badakizue Lekarozko auzoa dugula, eta hementxe paraje zoragarri honetan Julen Arburuarekin gaude. Julen Kortariko Bordan bizi den mutila, eta txikitatik afizio handia zuen eta du arditara, eta zerrobekio gustokoa duen ofizio horretan bizimodua aurrera ateri. Talaxe da ez, Julen, hementxe mendian, ezin da tartin, da gustura zure lanean, ez? Bai, hementxe beti gustura ditu dara, eta horrein bai. Bai, badakigu gaztea zaren arren, ja urteko adria namakizu pixko baina ardiekin, hortara dedikatzen, ez? Bai, beti eitu izan gara, txikitan lana baino gehiago, gu main ginuen lana igual, baino gehiago, baina gero ja zein eskolatik egon nintzenetik, aintzinen ere bai, baina gero ja hortik aintzinei alde bat etxan. Bai, batipat erabaki hartzeko momentua edo etapa garrantzitsuena izan duzen artzain eskola hortan, ez? Zibilita gero ja garbi zenuen etxean geratuko zinela ardilekin dalanin, ez? Bai, aintzinen ere bai, bakarrik nahi nuen zerbaitin ikasi, formatu, eta gero ja hasi behar den bezala, eta azkenean etxean ikusten duzu nola iten den lan etxean, baina ikusten alduzu beste lekua unitzetan nola itzen diren lanean, eta gero gaten zara zu aukeratzen, hau igual balio du etxeko, hau negez, beti gaten zara, beti ongi denetan ikasten da, txiki haundi denetan. Bai, Kortariko Bordan zuen baserrean ezagit, hasiera hortan, zuk artzai eskolan ibili aurretikan, betitik izan dituzue ardilak eta esneko behiak, edo nola zen? Bai, beti izan dugu. Leheno ardiekin esne pixka saltzen zen, gasna batzuk etxerako, eta mantxo orain inda aldatu. Leheno zen gehiena esne behiak, eta orain pixka mantxo gasna iten hasi ginenetik aldatu inda. Bai, hor garrantzitsuena izan zen, gasna egiteko erabakia salmentarako hartzeko orduan, behartzen gasnatik batekin, ez? Hor izan duzen pixka bat lehenbiziko aurrera pausua, ez? Bai, handik hasi ginen, gasnategi, inbertsioa nahiko potente izan zen, garai hartako, baina behi esnekoekin eta beharrik horiek zaudela, inginuen aintzinata ginuen, eta gerozte lan haunitzin eta saiatuz, emaitzak eta torri dire eta gustora indako lan egin. Bai, azkenean, nahizta gasnategi on bat egin, polit bat egin, hori ez da aski, ez azkenean behar dena da ardilak. Ardiak esnea ematen dute ez, eta arditik hasten da dana. Zuek ere Aslanan, Nafarroko Latxa elkartean sarturi zaudete, eta hor da pixko bat, ez? Behar da teknikoen laguntza, behar da kalitatea bilatu, eta zuek ere ikusi izan ez zuten ez, hasieratik pixka bat bilakera hori, ez? Nola izaten da pixko bat hartalde txiki batetik abiatuta, joan martzara hartaldea hobetzen, ez? Haunditzen eta aintzinerako zeintzuk uzten, genetikoki elkartzen, nola izaten da prozesu hori? Hasieran kontrolak inseminatzen hasi ginen eta kontrolak egiten, eta lehenbizko urtetan egiten da igual salto handiagoa, erresago delako, baina
esne aguantatzen dute orain gehiago kanpainan zehar esnea. Leheno igual hasierako pikoa zen nahiko ona, baina gero segidan bajatzen zen, eta orain iten da luzatu deixente, eta hori da azkenean mejora ematen duen onura. Bai, hori da azkenean litroak bilatzen dire ere, kalitatea noski bilatzen da ere, ez aski kantitatea bakarrik, eta bueno, dana eskutik dator, ez? Bai, dena lotu da, eta kalitatea albezain honeko esne lortu, gero mejoratu genetikan, mantxo, atzen du gabe batugula belaia, batugula mendik, eta pixkate horiei nahi dugula segitu, ez da hemen produzitzea ez dakiz esageratu eta horiek galtzea eta barnean hastea, ideia da horiei lotuz mejoratzea. Bai. Eta zu diozuna ez, azkenean ardiak janbara dute, eta hemen bezala, izan ezkero etxeko bazka kalitatezkoa, gastu gutxiago ere ez, azkenean baliatu behar da pixo bat, etxean den hori, bazka hori, diru irtera gutxiago izateko ez. Bai, saiatu behar da albezainongi, etxeko lurra, kate guzti da, ardiek, lurra, denak albezainongi zainduz, eta denak ongin ezkeroz, horti dago bizitzeko modua. Bai, gero beste puntu bat izaten da manejo ez, ardien manejo hori, azkenean hartalde zautu behar da, bildotxak sortzen dire, pixko bat dana tamainan ibili behar da alde guztietatik ez. Bai, saiatzen gara betire urruxak albezain honenak uzten, beti ez da erraixa izaten, batzutan igual tokatzen dire hobenak hariko egitea, beste batzutan igual biltzen aldire batzuk ere, azkenean saiatzen gara albezain hobenak uzten, eta urtetik urtera nik uste hobera gaki garen eta konten. Bai, horretarako zu bakarrik zaila da ez persona bate, moldatzea alde batetik. Mazte hor duzu, laguntzen ere etxean lanen zaudete bilek, eta gero ere familia ez, azkenean ez, gehiago zaudete ez, esneko baiak lan ematen dute ere, ardiek lan ematen dute ere, eta guztion artean ateratzen duzu aurrera ez. Bai, denen artean, gurasoak, gero nire emaztea eta anaia, bortzen artean iten dugu dena, aita gehiago sartzen da igual behietan, amak ere laguntzen dio, eta gero nita iratik gehien bat gasnategien eta ardiekin. Paulo denean ibiltzen da gehien bat, eta amare non behar den sartzen da. Hori da. Denen artean ineko lan bat da. Eta danak parte hartzekin ere, lehen sektorea lotua dela badakigu, baina esku gehiago edo buru gehiago izatekin aukera ematen du ere, tarteka egun bat libre, egun batzuk libre hartzeko, eta aukera hori ere bada ez. Bai, ez da nahi haina sekula hartzen alko, baina tartean egun batzuk posible denean hartzen da, eta posible ez dela, ez da japazte, baina... Bai. Hortako, zenbat eta aukera gehiago baden, hobe. Bai. Hartaldea hobetzekin batera, zuek ere, esperientziarekin, gero ez da gasna hobeagoa egiten joan zarete, eta horren eredu da, lorturiko sariak, ez? Azken urte hauetan, sari pilo bat dire, eta batipat ja zentratuaz urte bukaerara ez, 2025ko urte bukaera horretan, urte polita izan zenuten ere, ez? Okarrez baldin banago, ja maila batean oso berdintasun handi izaten da, eta ez da erreza sariak lortzea, Nafarroko txapelketan ustez 4. geratu zineten, Euskal Herriko txapelketan 2. Eta gero etorri zen sari potoloena ez, Ordiziko txapeldun lehiaketa horretan, txapela lortu zenuten, eta urtea bukatzeko modu polita ez? Bai. Bai, urte nahiko hon izan zen guretako, nahiko ongi bili ginen txapelketan zer, eta hoxe ezkinen nahi atzen lehenbizkora, baina txapeldunen konsegitu ginen, eta konten. Ez tokatzen, ez da tokatzen, eta saietuko gara berritzere lan albezain ongi egiten, eta... Bai, azkenean, sari hoberena, izaten da gasnak saltzea, ez, konsumitzailearen saria hor dago, ez, ikustea konsumitzaileak zuengan konfiatzen duela, zuen gasna baloratzen duela, eta horretarako konsumitzaileak bertakoak garrantzitsua dire, baina kanpoko jendeak ere baloratzen du asko, ez, gasnatik genuen dagoen, baserrean duzuen, nola bizizareten, eta ze produktu egiten duzuen, ez, sumatzen duzu pixko bat ere, baztanen turismoak erakartzen da beti ere, eta honat ere hurbiltzen dire, ez. Bai, turismoa azken urtetan honiz jende ibiltzen da,
eta bisita honi ziten dugu, eta bueno, da jendea pixkat erakusteko zelan dagoen gasna baten gibeletik. Ez da erresa, bisitan berean ez da ikusten momentuen eskarelako ahi, pixka saiatzen gara esplikatzen zelan duen, eta baloratzen dute haunitzek zelan dagoen, ez dakite, ez dute ideiik ere haunitzek, eta zer dagoen, eta hemendik aitzina pentsatzen du, bisitan bitatez, igual beste produktu batzuk ere baloratuko duztela. Bai, ja produktuetan finkatuaz, esneko behia dituzue, latxa ardiak ere, esnea ematen dutenak, zuen produktu printzipalena beti ere gasna da, ez? Gasnaren kasuan, behi gasna eta ardi gasna pixka bat ze izenekin jokatzen duzu edo zein da zuen izena saltzeko orduan? Bueno, ardi gasna alde batetik sormarkakin badugu Idiazabal denominazioenpean Infernuko gasna, eta gero gande urtean ja seginen etiketa berri batzuk iten, orduan dene badute Kortariko Borda marka bezala izen bat, eta gero horren barruen Infernuko gelditzen da Idiazabal bezala, eta Lixardia izango da behi gasna, Altsogain ardi gasna, eta Urdina erreka izenekin. Bai. Orduan hor baduzu, aukera desberdina, urdina berezitasun bat badu ez, egiteko motan edo... Bai, diferentxago da, gero badu lan desente gehiago. Egiteko forman, eta elaboratzeko forma arron diferentea da, ez da prentsatzen. Behar dugu zilboak izatea barnean gero urdina ongi evoluzionatzeko, bai. Behi gasna ere, beste gasna mota bada, suabegoa, geroz eta behar bada ere baloratuagoa, eta, ardi gasna ja badu beste nortasun bat, ez? Latxa arditik, latxa arrazatik etortzen den esne hori berezia da, eta zuek egiten duzuen moduan, ardi gasna bat nortasun berezia bat duen gasna bat da, eta ez dakit baloratu, ez? Guztiz preziatua, eta, jendeak gustura jaten duen, ez? Bai, baloratu da, eta hemen inguruen gasnagilea handiz bada, eta bai hemen eta bai kanpoan baloratu den gasna bada, Idiazabal gasna. Eta gero suabeagoa da, baina hemen inguruen bada klientela desente. Bai. Zuen denboraldia ja pixko bukatzen joateko Julen, noiz hasten duzu pixko bat ja gasna egiten, eta noiz arte luzatzen duzu denboraldia? Hasi egiten gara normalean abendu ja lehenetik, azaro erditan hola hasten dire umatzen, eta abendu lehenetik eta uztaila ondarra arte hola egiten dugu ja gasna. Poliki ez, gero ez da esne gehiago emanen dute, eta gero ez da egun gehiagotan gasna, edo antolaketa sasoian arabera, edo hilabeten arabera aldatzen joaten da pixka bat, ez? Bai. Gero urtetik urtera ez da berdin, batzutan igual egiten dazute golpe handia urten bezala erditzea, orduen oin badu igual esne gehiago iaz tenore unta baino, pixka bat urtetik urtera ere pixka diferente izaten da. Baina, esnean arabera, inbehar da edo bi eguntaik, edo 3 deitzalditik, 2 egun segidan bai, bat libre, edo esne gehiago lima da, egunero, esnearen arabera. Beste berezitasun bat ez zuen gasnarena, badakigu ardi gasnak, behar dula denbora bat ez, saldu aurretikan egun behar dela denbora bat, eta pazientzia behar dela ez batzutan. Bai, orain abenduen ineko gasnak, otsailean hasiko gara saltzen, eta abenduen akitu zitzaizkigun, abenduan azaroan akitu ziren gasnak, iazkoak, eta jendea dikai da, apuntatzen nahi gara, baina pixkat espiatu behar. Hori seinale hona da. Bai, pena ematen du kanpainatik kanpaina ez jotzea, baina kamara betea izaten baino igual hobe dautza, bai. Bai, eta aipatu zu hasieran ez, gasnategi bere itea aurrera pausu garrantzitsu bat, inbertsio potente bat, baina hortan ez zarete geratu, ez? Azkenean hartaldea pixkota handitu ez gero eta etorkizunari begira beste aurrera pausu bat behar zenuten eta ikusi dugu, ez? Ikusten ari gara ere gasnategi berriaz gain, duzuela ikuilu, ez? Ikuilu berri bat, ez? Ardientzako, ez? Bai, ganden azaroan urtea hasi ginen arditi berriekin. Uda partean antzutu eta erdi bitartean inginuen, prisaka, baina lortu ginen egitea. Eta konten bai, erreztasuna handiz gehiago da laneko. Eta nola urteko egun guztieta lanean egin behar dugu, haixeago egitzea ere azkenen balio du. Bai, hori da, hartaldeak ere eskertuko du, erosoago dago, arditegi polita da eta zuentzak ere hobekio. Eta, ezagite gero jaitzitzeko sisteman, jarraitzen duzu beti bezala,
zenbatxo batera jaisten duzu edo zaizate pentsatzen pixka bat etorkizunari begira? Bueno, beti bezalatxu gai gara, bakarrik, bueno, oin sala ordino igual pixka bat zerbait gara begiratzen pixka lehenago deizteko, edo bueno, pixka bat erraisteko lan. Bai, hori da. Oso ongi Julen, bueno, ikusentzule badakite ez azkenean zuen gasnak leku askotara iristen dire, eta bueno, horratzetikan familia baten lana dago, lurrari lotua dagoen familia bat, paraje zoragarri hauei lotua eta kalitatezko produktuak baloratu behar dire hasieratik bukaerara. Eta, bueno, zure Julen, eskerrak eman ez, azalpen hauek emateagatik, eta azkenean, bueno, zu bezala ez behar dugu jendea, lehen sektoretik bizi dena, eta azkenean, konsumitzaileok, hortez baliatzen gara ez, kalitatezko produktuak jateko. Eskerrik asko, oraintxe Maite hemen dugu ere, Maite Lasarte, Aslanako, bueno, idazkaria ere, bera ere, albaiteru hauek esan da, eta, bueno, berak kontatuko dugu ere, pixko bat, Aslanaren ibilbidea eta ze garrantzia duen ez Aslanak, ze lan egiten duen zu bezalako hartzailei hartaldean esku hartzen eta azkenean kalitatea hobetzen. Eskerrik asko Julen berriz ere. Bai, mil esker zuei. Zer ongi, jo. Esan bezala, oraingoan arditegira sartu gara eta gurekin Maite Lasarte dugu. Bera, esan bezala, Aslanako, Nafarroko Latxa elkarteko idazkaria dugu, eta bera berean ere albaiterua da, eta Maite hementxe gaude, arditegi berri puit honetan, eta zuk aski ongi ezagutzen duzu Julenen ibilbidea ere, baina hasteko sartuko ere pixko bat Aslanaren inguruan, ez? Nafarroko Latxa elkartea pixko bat noiz sortu zen eta gogoratuko dugu ze helburuekin sortu zen. Aslana 1989an sortu zen, oain dela 23 urte. Ordura arte Latxa mailan, Nafar Gobernuk zenbait lan egin zituen, kontrol gutxi batzuk zenbait hartaldetan, baina 89an ja sortu zen hartzai elkarte bezala. Eta orduan helburuak dira, Latxa arrazaren hobekuntza, bera mantendimendua aseguratzeko. Hori da, helburu nagusia zen, eta orain ere hori da. Hori da, bai. Julen arburua hartzai gaztea, erabaki hartu zuen aski, erabaki polita eta ona, lehen sektoretik bizitzea, ardiliekin bereziki, eta hartzai eskolan ibili zen, eta segidan beraiek ere, horretikan ere aspalditik, ja Latxan sartuan ziren beraiek, ez? Latxa elkartean, Nafarroko Latxa elkarte honetan, ez? Bai, ni beraiek esnetako behiak zituzten batez ere, eta gero ardi batzuk, eta nik uste batez ere, Julen ikusi zenean bagian ardiak eta asko gustatzen zitzaiela, orduan nik uste erabaki zutela ardiei bultzada bat ematea, ez? Zen ikuste ardiako zituztela eta ardi honak zituzten, baina zeuden Aslanan sartuta, nik uste 2007 aldera edo sartu zirela, ikusi ze hartaldeak etorkizuna zuela. Ze azkenean guk batez ere genetikan lan egiten dugu eta hori etorkizunerako lan bat da. Bai, eta Julen eta bere familia hartaldea pixo bat poliki hobetzen joan barra ziren, hartaldea hunditzen, eta hor sartu zineten zuek pixo bat, ez? Laguntzen teknikoki nola aukeratu, nola hartu bide hori, ez? Hori da. Begira, nik esango nizuke, Aslanan, duela 20 urteko datuka aztertuta, hartaldeak ez dira bereziki tamainoz handitzen, baizik eta hobetzen ditugu eta horrek eramaten du ez dela tamainen handitze hori behar, adibidez pertsona bat instalatzeko, ez? Baizik eta ardiak hobetuz, lortu dezakegula etekin handi bat pertsona bat instalatzeko modukoa, ez? Hori orduan, kasu honetan zehozer handitu zen hartaldea, baina batez ere hobetu egiten dugu. Ardiak ongi erabakiz, zenondik egin erreposizioa, ardi txarrak kenduz, hori da batez ere gure lan nagusiena. Bai, zuek helburuak garbi dituzue, eta sektorea poliki ere pixu bat aldatzen joan da. Azkena ez da orain dela 33 urtetik honat, asko aldatu da sektorea bera, eta asko aldatu da adibidez teknologia. Eta teknologia aldatzeaz gain, sartzen zarete zuek elkarte bezala, beste karte batzuekin edo beste erkidego batzuekin harremanetan, danak helburu batekin lan egiteko, eta beste ikuspegi batekin lan egiten daia, ez? Hori da, azkeneko urteetan, egie da bai teknologia aldetik eta baita ere, esaten duzuna, ez? Beste elkarteekiko dugun harremana hori, areagotzen jungea.
Ni Aslana lanean hasi nintzenean lan guzie eskuz egiten zen, hau da, artaldetara joeten zen, eta ardiek zuten zenbaki individuala eskuz apuntatzen zen, eta ematen zuten esnea ere eskuz apuntatzen zen, eta artalde askotan ardiak ere eskuz jaisten ziren. Gaur egun Aslanan ardi guzik makinaz jaisten dira, kontrolan dauden artalde guzi makinekin funtzionatzen dute. Datu guziak, ardi guziek mikrotxip bat dute 2003 urtetik aurrera, datu guzik biltzen ditugu irakurle batzuetan, eta hori dena informatizatuta heldu da gure bulegora, eta aurten ere, bueno, aurten ez barkatu, 2021 oso aurrepauso handia egin dugu, ze hartaldeetan ere hartzaileak biltzen dituen datuak ere, eren batean irakurle berezi baten bitartez jasotzen ari gara. Orduan, guzti horrek suposatzen du erreztasun bat datuen bilketan, datu gehiago bildu ahal izango ditugula, eta aldi beren datu horren trazabilidadea askoz ere handiagoa izatea. Orduan, hori guretzat azkenean Aslana datu pila bat biltzen ditugu, eta horren arabera sailkatzen ditugu ardiak, eta hori guretzat oso garrantzitsua da. Datu fiabilidade handiarekin izatea, eta ahalik eta lan gutxien suposatzea guri. Bai, hori da. Eta bestetik ere ez, iparralde ere hurbil dugu, eta iparraldekoak ere bertakoa ditugu, eta zuk ere harremana baduzu handia, zenbait lanetarako ez. Bai, horre, 30 urte hauetan evoluzio handi bat izan dugu beraiekiko dugun harremanean, ez? Beti egon da harremana, azken finean beraiek manez deitzen dioten ardia eta guk latxa deitzen dioguna anaia arreba dira. Eta hasieratik izan dugu halako genetikako elkartrukeak. Batez ere proiektuen bitartez, eta proiektu pila bat izan ditugu beraiekin, eta egia da azkeneko urtetan bultzada handi bat eman diogula, ardi izeneko proiektu baten bitartez, Europar mugaz gaindiko proiektu bat izan da, 4 urtez aritu gara beraiekin lanean, eta horre ere, hainbeste proiektu eta gero, proiektu honen bukaeran sortu dugu Artaldean, izeneko Europar agrupazio bat. Eta horrek, hemendik aurreruntz, elkarlanean egingo ditugun gauzak, behintzet horretarako izango dugu erakunde hau, eta hemendik aurrera ematen ditugu aurrepausoak eta behintzet hor interlokuzio zuzena izateko, eta ahalik eta berdintxuen egiteko mugen bi aldeetara. Eta nik uste horrek lagunduko digula aurreruntz ere elkarlan hori areagotzeko. Urteak ez dira alperrik pasatzen, ikusten dugu pausu garrantzitsuak ematen dituzuela, eta egia esan ez da errez, azkenean zuek elkarte bazarete, ardi latxaren elkartean Nafarroan, eta oso polita da, oso garrantzitsua da egiten duzuen lana, baina politarekin ez da bizitzen bakarrik ez, eta zuek ere, zuek behar duzu aurrera ateri ez. Alde batetik hor zuen bazkideak hor daude ere, ezagita administrazioak ze paper jokatzen du lehen sektorerekin, zuek bezalako elkartekin, zer esana badute ere ez azkena ez, nahi baldin badute gure bezalako paraje hauek eta jendea lehen sektorea ez bizitzea, badute bereiek eskuba botatzea edo indar hartzea hortan ez? Hori da, azkenean Aslana hartzai elkarte bat da, eta hor da, hartzaiek noski ematen diogun zerbitzuangatik kuota bat ordaintzen dute. Eta gero egia esan da, baditugu diru laguntzak nivel ezberdinetan ez, Nafar gobernuak bertako arraza bat izanik eta guk ez badugu hobetzen beste inork ez du egingo ez, eta ondare genetiko bat da, eta horrela errekonozitua dago eta diru laguntza bat jasotzen du elkarteak, arraza honen mantenimenduagatik. Eta gero latxa ez dago bakarrik Nafarroan, baizik eta Espainiako estatu mailan beste 3 elkarte daude, bat Gipuzkoan, beste bat Araban, beste bat Bizkaian, eta gu laurok Konfelak izeneko konfederakuntza bat dugu elkarrekin, eta ministerioak ere konfederakuntza horri diru laguntzak ematen dizkio. Eta gero, esaten duguna, Europar mailan ere, mugaz gaindiko proiektu hauek saiatzen gara izaten, iparraldekoekin, elkarlan hori, eta bata besteak zer egiten duen jakiteko, eta hor ere, diru laguntzak egoten dira orduan. Bai, guretzat oso garrantzitsua da, ez ekonomikoki noski, eta baita errekonozimentu hori guk egiten dugun lana, ez dela sektore pribatu batean egiten den lana hartzai batzuei egiten diogun lan pribatu bat, baizik eta errekonozitua dago, bertako arraza baten hobekuntzak ekartzen dituen onurak ez direla bakarrik hartzai horrendako, baizik eta ondare genetikoa zaintzen ari gara, bertako arraza izanik bertako jendea bertan bizitzea laguntzen ari gara, mendiaen kudeaketan laguntzen ari gara, eta subentzioak
horregatik ematen dizkigute Aslana garelakoz. Hori da, azkenean hor dago zu egiten zuen lana, hor daude emaitzak, eta Maite, konten gaude gu, ikusita jendea lehen sektoretik bizitzen dela, jendea profesionala dela, eta garrantzitsuena da kalitatezko produktuak ere ekoizten dituztela. Maite, zu segi zure hortan, ongi ari zarete lanean ere, eta garrantzitsua da azkenean beste herrialdeekin ere harremanak izatea, eta latxa inoiz baino indartsuago eta osasungarriago jarraitzea. Eskerrik asko Maite eta beste bat arte. Eskerrik asko zuei eta nahi duzuen arte. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Oraingo honetan, Josu Sarobekin gaude, badakizue bera Nafar gobernuko albaiterua dugula, eta zuetariko askok aditu izanen duzue azken egun hauetan, nola hegaztien gripea edo erderaz gripea bihar deitzen den hori, badirudi uste baino hurbilago dagoela, eta zenbait burua uste sortzen ari ditu, eta ez burua usteak bakarrik, baizik eta ondorio larriagoak. Talaxe da ez, Josu, ezakite momentuan pixka bat zer aipatzen aldugun hegaztien gripe honen inguruan? Bueno, pues hegaztien gripea gutxi gora bera urtero badago, aurtengoa H5N1 nahiko fuerte jotzen nahi du, entzien urteetan, jodu bino igual ezain fuerte, eta estatu mailan atera zaizkigu 3 foko, bat Katalunian eta bertze biek Kastilla Leonen, bat gainera Pauak, eta hola, eta batez ere jotzen du kanpoan dagoen haziendei. Batez ere hegazti migratzaileekin, basa hegaztikin kontaktua izaten dutelako. Hor jodu, bino, guri tokatzen zaigu kasi hurbilago hemen iparraldekoak, pasa eski hemen neurriak hartu dire Espainian jodulakoaz. Eta, bai, iparralden fuerte jotzen nahi du, hainbertzeate badakitiltzuztela, nahiz eta neurri zorrotzak hartu segitzen da edatzen. Eta, hemen gutxi gora bera, gure parajetan ez dugu hainbertzerik, Nafar gobernuakoak dekretatu dugu hegaztiak sartu bera barnean batez ere kontaktua ez izateko basa hegaztikin, baina, zona honetan ez da alako kontaktorik ere, ez da alako industria, jendea izaten txu olio batzuk ola kanpoan, baina, gure zonan behinpin ez dugu alako eragin handirik. Bai, behin kaso bat atzematen denean, hegazti bat kutsatu atzematen denean, ezagit prozedura zer izaten den, hegazti guztiak direnak etxalde horretan hil behar izaten diren nahi eta nahi ez? Bai, azteko jotzen balin badu txalde batean, segurazki bertzeak ere hilko dire edo motelduko dire zen nahiko fuerte jotzen ari du. Txalde batean igual ez gara enteratuko zen badio lau, bortzei, oliokin eta jendea ez du kasurik inen. Bino, sartzen da balin bada granja batean, bai fuerte jotzen du, hiltzen direla nahiko, eta arrautze balin badire, bajatzen da uniz produzionea. Bai, eta horren aurrean ezagit orain arte neurri preventiborik egiten zen, bazen txertu berezirik, oso zer edo? Ez du neurririk, eta orduan neurri bakarra da prebentzioa, pixkete bitatzea, kontaktori, kanpoko hegaztiek hemengoekin. Eragina, baita ere, punto de vista ekonomiko, Espainiako esportazioak mugatzen dira honez, segun herrialdetara, hain berriki pasatu ziguten abiso bat, Israelek onartzen zitula esportazioa batzuk kontrol berezi batzukin, eta hola, internazional mailan eragina handiak izaten txuzte gauza hauek. Hegazteetatik personatara kutsatzerik bada edo ez? Izaten dire zepak, eta azkenean zerria, hegaztiek eta guk baitugu gauza honiz berdinek gripaeren aintzinen. Orduan, dire H eta N horrek aldatzen aldire, nahiko aldakorra direnak, eta batzutan bai pasatzen aldire zerrietara, personetara eta edo hegaztietara. Egiten aldire kombinazioa batzuk, eta igual, aurten, hau H5N1 hauek ez, bino bertze batzu bai pasatzen aldire. Bai. Adi egonen gara, nola joaten den gaia, eta beste eritasun edo gaitz batera pasatuaz, badakigu beste porcina afrikana edo, zerrietan ematen den beste gaitz bat, ere zerresan ematen ari duela. Ez dakit, eritasun honen inguruan zer berri dugu? Bueno, bai, eritasun horre, ekonomikoaren ikuspuntotik Espainiari ere kalte handien gotzian, eta momentuz, atera da, bakizuen bezala, Italian foko batzuk, basurdetan, eta momentuz 6 foko baituzte harpatuek. Orduan, oain dela 3-4 urte Belgikan atera ziren, eta neurri zorrotzekin kontrolatu zituzten. Zona batean suerte izan duzuten alde batetikan
zona hori ez zela zerritako zona, baizik eta igual gutxi gora, hemengo bezala, pues, traspatio ditzen zaina, pues, granja txikiek, eta ez zituzten zerri guzik eta kontrolatu dute eritasuna. En cambio, Alemania eta Polonien tartian, hor badire inbertze foko, badire basurdeak, badire zerriek, zerri pues, partikularrak hauniz, eta hor fokoa gero eta gehiago, eta hor ezin kontrolatu zai dire. Hor ikusi behar dugu evoluzionea bat, Italiakoa batez ere, pues, hartzen duen Belgikakoa edo hartzen duen Alemaniakoa. Peste porzina, pues, eragina handia du, zeren hori bai, ateratzen baldin bada zerri batian, herrialde hortako esportazio guziek, pues, mugatzen dire. Eta kasu honetan, pues, estatu maila, pues, badu esportatzen du 40% tranquilamente. Bai. Eragina handia izango zuen prezioa. Bai, orduan momentuan zen neurri dire hemen, neurri bada horren inguruan edo adigotea bakarrik? Pues hori, zu gerten zuen, adigotea, eta pues, pesatzen gero eta gehiago zorroztuko ditugu, baitugu norma batzuk, pues, debekatzen dutena zerriak atetzera mendira, kontaktuan ez egoteko basurdekin, eta gutxi gora bera, pues, bioseguridadeko neurri batzuk hartzera. Ertazuna, pues, pixket vigilatuko dire neurri horiek, pensatzen urte hauetan, batez ere, pues, fokoak zeitzen balin badire, pues, sartzen balin bada basuretan, ez pasatzeko zerritara. Zen kalte handiena, basuretan bada kaltea, baina azkenean, basuretan asentatzen balin bada, da zerrietara pasatzea. Eta nahiz eta virus bera izan, zerri hitza sartzen balin bada, esportazioa egia izten dire. Basuretan egoten da, baina zerritan ez. Eta hemen alde hortatik peligro handia dugu. Ikusita basurdeen ugalketa hunditzen ari dela unitzez, basurda hunitz badela, beti ere bada arriskuri ez? Bai, basura hunditzen nahi da, hurbiltzen nahi da, gero eta gehiago, eta hemen badugu kostumbrea, irekitzeko atia zerrieri, larraskara joateko, bai, badakigu ona dela, eta auto hori, bino eske atetzen bat zaigu zerri bet, kalte arras handia egin zaio zerrien industriari bai. Horrelaxe, Josu, eskertzen dugu bigaitz eritasun hauen inguruan emandako azalpenak, eta aurrerago berriz ere egonen gara, gai berriekin edo gai hauek ere nola doazen solasteko. Eskerrik asko eta beste bat arte. Bai, zuei bai, barte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman ez zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.